Lizarra naiz, kazetaria, kirol kazetaria, eta gero beste aurpegi edo arlo bat daukat eta hori da argazkilaritza. Beti eduki dut kuriosidadea nire inguruan zer dagoen eta dauden gauzak zergatik dauzen eta egiten ditugun gauzak zergatik egiten ditugun gure pentsamenduak eta nondik datozen. Eta nik uste hori aztertzea beti oso erakargarria da niretzat. Zure barruan nola baiteko jakin bat eduki behar dozula eta horrek indarra ematen dizula, aurrera jarraitzeko eta gauzak, naiz eta gauzak ikasi eta gauzak aurkitu eta aztertu, beti daukazu horrek beti eramaten zaitu beste gauza batera eta indar hori beti dator kuriosidadetik, niretzako ikasteko ezinbestekoa da hori. Kuriositateak eta batez be pilatzen hasi nintzen material pilo bat eta ez nekin horri nola, ez dakit, ze irtenbide edo eman, eta inguruan neunkan jendea, zutarteko bai, esaten zenidaten joliri horrekin zer egin behar dozu, nonbaitet jarri, jendeak ikusteko, jendeak irakurtzeko. Eta egin nuen, eta hasi nintzen bildur batkin, esaten eban, ez dakit material nahikoa izango dudan astero olako gauzak idazteko, eta orain arazoa da justo kontrakoa. Material piloa daukadala, kuriosidade piloa daukadala, eta hor jarraitzen dut, eta ja lau urte dara matzat horrekin. Argazkilaritzak baduela niretzako gauza oso polita eta gauza magikoa dana, eta da mundua beste pertsona baten begien bitartez ikustea. Nik uste argazkilaritza hori dela. Hori egiteko aukera ematen dugula eta beste edozein arlok ez digula aukera hori ematean. Hasieran gitxi, segaitik oso pendiente gauzelako teknika kontuetan, argazkia ondo egin, argia ondo neurtu, enkuadrea egokia izatea, baina gero nik uste arlo horretan relajatu egiten zarenean eta batez ere beldurra galtzen dozunean ere zure begirada erakusten duena islatzean gero eta gehiago zu zarela eta gero denborarekin argazkietan zu gero eta gehiago zauzela. Gero hori ere neurtzen jakin behar da, askotan ez dozu segaitik beti presente egon behar zure argazkietan. Argazkilaritzak denbora izoztu dezake edo harrapatu dezake? Bai, baina baldin eta zuk horrela interpretatzen baduzu argazkia. Azkenean nik azken urteetan ikasi dudana da argazkilaritza edo argazki bat dela zuk interpretatzen duzun zer eta zuk zentzua ematen diozun. Igual norbaitek ikusiko du argazki batean momentu bat izoztuta. Beste batek igual argazki batean ikusiko du sentimentu batzuk izateko, berreskuratzeko edo aztertzeko oinarri bat. Argazkia dago norberaren baitan, argazkiaren esanahia norberaren baitan dago, eta hori oso polita da. Horregatik nik beti esatot argazki irekia gustatzen zaizkidala, ez argazki oso itxiak, beti bilatzen dugu erderaz esaten dana el foton, dandana hartzen duen eta azaltzen duen argazkian. Niretzako hori oso ondo dago, lortzen baduzu, oso zaila da, baina horrek ez dizu ematen irudia eta argazkia eta sentsazio hori amesteko aukera, Azken aldian konturatzen ari naiz, objektibitatea oso kontzeptu maltzurra dela, zentzu askotan, ez bakarrik argazkilaritzen, kazetari moduan ere kontatzen dituzun gauzetan. Nik uste argazkilaritza edo argazkigintza beti dela subjektiboa, begirada zurea dalako. Eta zu pertsona bat zara, pertsona bakarra berezia eta zure inguru, kultural, politiko, soziala eta daukatzulako eta horrek ere askotan forma ematen dio zure begiratzeko moduari eta atentzio ematen dizun gauzetan fijatzeko. Ni betidanik izan naiz liburuzale amorratua, beti irakurri dut txikitatik, beti kuriosidadeak ere eraman horretara, irakurtzera eta argazkilaritza munduan sartu nintzenean orduan agertu ziren fotoliburuak. Eta hor, fotoliburuek badaukate alde fisiko hori, orain gaur egun argazkilaritza ere zentzu askotan da oso virtuala. Asko eta asko pantailan ikusten dugu, mobileko pantailan, ordenagailuko pantailan, jende askok eta ni barne ez gara argazkiak inprimatzeko oso zaleak, ni igual apurban nageian naizelako, baina eta fotoliburua badauka alde fisiko hori, eta fotoliburuekin ere zu nolabait hartzen dozu nolabaiteko kontrola, egia da autoreak edizioarekin bere legea edo inposatzen duela, baina zu badaukazu atzera joatea, zure erritmoan ikustea, eta hor dago lehen hitz egin dugun hori, beste pertsona baten begirada eta beste pertsona batek mundua nola ikusten duen, eta hori dana liburu barruan ikusten da. Eta niretzat horregatik liburuak magikoa dira, badutelako alde fisiko hori,
eta badotelako hor barruan sartuta altxor bat bezala pertsona baten begirada pertsonala, ez? Eta horregatik asko gustatzen zait fotoliburuak ikustera. Ez, Bilbo dan modukoa da itsasadarra hor dagoelako, ez? Eta dauzkan zubiak eta dauzka itsasadarra hor dagoelako, eta Bilbok izan zuen orain ja ez, baina industria guztia itsasadarraren ondoan zegoen, eta horrek markatu du Bilbo eta eskualde oso bat, ez? Eta pertsonek antolatu dugu geure bizitza jarduera, osea itsasadarrak emandako jarduera ekonomiko horren inguruan, ez? Eta ez hori bakarrik, eta kultura eta ohiturak ere asko eta asko hortik etorri dira. Gero zer gertatu zen, niretzako inflexio puntu bat hor krisiarekin eta Guggenheim museoarekin, ez? Naiz eta eztabaida handia egon horren inguruan. Zer gertatu da, itsasadarra orain ere horretara egokitu dela, eta itsasadarra ez da bakarrik ekonomia, oin Bilbok beste itxura badauka, beste nortasun bat ere badauka, handik datorrena, baina azkenean garapen bat egon da ere horretan, ez? Eta nik uste gure bizitza ere neurri batean Bilborekin eta itsasadarrekin aldatu inda, ohitura horiek aldatu indirelako, gauza berriak etorri direlako, turismoa erakarri du, turismoak ere hiri baten itxura eta planteamendua osotik aldatzen du onerako eta txarrerako, eta nik uste gure bizitza, naiz eta askok bizkarra emon itsasadarrari pentsatzen ez duela eraginik gure bizitza, gure eguneroko bizitzan, hori gezurra da, eta detaile asko daude, eta naiz eta txikiak izan, itsasadarretik datozenak. Eta gaur egungo Bilbo niri gehiago gustatzen zait, igual, ni Bilbo grisa eta zenean ni nahiko txikian nintzen, ez? Orduan, badaukat irudi bat oso difuminatuta bezala, ez? Nik uste behin Bilbok edo Bilbora natorrenean, ez dakit, hiriak berez hobeto hartzen zaitu, ez? Hiri lasaiagoa da, baina, karo, lasaiagoa izatean beste gauza batzu galtzen dituzu, ez? Igual jendeak hori esaten du, sarma hori, ez? Nortasuna igual ere galtzen dozu, segaitik, lantzen dozulako asko, kanpora ematen dozun irudia, besten parean egoteko eta jendea erakartzeko, turismoak duen garrantzia da hori eta turismoak duen arriskua ere askotan. Eta zure irudia leundu egiten duzu eta beste inguruko hiriekin ere berdintasun gehiago ematen da, ez? Eta hor bai galtzen da askotan nortasuna, baina nik uste Bilbok berez baduela oraindik bere barnean zeozer berea bakarri dana, klaro, hori ikusteko ere edo hemen bizi behar duzu edo hemen denbora desente pasa, ezin duzu hori asteburu batean ikusi edo astebetean ikusi, ez? Bilbon ere badagoelako sentimentu oso potente bat bilbotarra izatea zer dan, ez? Igual beste leku batzuetan ez, baina hemen oraindik sentimentu horrek indar handia dauka, ez? Eta sentitzea eta pentsatzea zu zeozer berezia daukazula, ez? Naiz eta hiri apainduago batean bizi, baina hor barnean badagoela beste zeozer apaindu ezin dana eta hor jarraitzen duena, ez? Eta hori ere erakargarria da. Dokumentalismoaren irizpidetik eta kazetaritzaren irizpidetik eta hori zeozer oso zaila da gizarte bat islatzea, ez? Eta, gizarte bat, familia bat islatzea oso zaila da, ez da bat ere erraza. Baina horrek emate dizkizu ikuspegi oso ezberdinak, eta horiek konbinatzen bakoitzak izango du bere egiaren parte bat, bere gezurraren parte bat, bere ametsaren parte bat, bere amesgaiztoaren parte bat, ez? Eta hori dana islatzean niretzat beti falta izango zaizu zer, ze ezin dozu jende guztia elkarrizketatu eta jende guztia hor jarri, ez? Baina nik uste polita dela hori ikustea nola leku batean jende oso ezberdina dagoen, eta beste gauza bat ere bai, naiz eta pertsona horiek ogibide oso ezberdinak izan, askotan gauza asko dauzkate amankomunean, eta naiz eta ez dakit nola esan, estrato sozial ezberdinetan bizi, askotan pentsamolde oso parekatuak ikusten dituzu, edo oso ezberdinak ere, baina nik uste aniztasun horren sentimendua eta isla daukitzea oso polita da. Irudi batek ez du 1000 hitz baino gehiago balio eta beste gauza bat gaineratuko duke. Ez diogu irudi bati edo argazki bati 1000 hitz baino gehiago balio izatea eskatu behar. Hori oso injustoa. Azkenaldian nik uste ikasi dugula irudiaz ezin garela fidatu, ez? Nik beste gunean hitz egin nuen Jonas Bendixen argazkilariaren azken liburuaz, berak gezurrezko argazkiekin eta gezurrezko testuekin egindako liburu baten bidez salatu du fake news edo albiste faltsuak, ez? Eta oso lan oso ona da, guztiok engainatu nahi gaitu, ni barne, eta ni baino askoz gehiago dakien jendearen engainatu du, niri hori
horrek oso lasai usten nau. Baina ezin gara fidatu irudiaz, eta irudia ez da ezerren proba. Izatekotan, irudia da begirada baten proba, besterik ez. Ba ez dut zut fotoliburu bat esango zut eleberri bat. Duela 3 urte irakurri nuen eta asko ukitu ninduen. Gaztelaniaz da titulua, Nada se opone a la noche del fin de Vigan, da idazlea. Da bere amarekin izandako erlazioa autobiografikoa da, baina oso erlazio gogorra, baina gero nolabait bere ama hil egiten da, eta gero berak kontatzen du, memoria egiten du, eske argazki bat bezalakoa da. Argazkilari bat. Irving Penn. Argazki bat, hori nahiko argi daukat. El baño de Tomoko, Eugene Smith. Toki bat, hor bai, beti egon behar dela denbora kuriosidadea asetzeko, eta beti egon behar dela denbora egiten ditugun gauzen inguruan hausnarketa txiki bat egiteko. Nik uste horrek gure bizitzari beste ikuspegi bat ematen diola, eta askotan bilatzen ari garen zentzu izpi txiki hori hortan dagoela. Baby, give me just one look.